Hiru gogoeta lerro jorratuko ditut. Lehenik arituko naiz pentsamendu feministak azken urteotan euskal kulturan egin dituen urratsez. Batez ere pentsamendu feministak eta kritika feministak sortu ditu azken urteotan hainbat zirrikitu euskal kulturaren logiketan, eta batez ere gogoeta egin nahi dut badagoelako ere zirrikitu horietan sakontzeko oztopoak eta mugak ere baditugulako euskal kulturan, eta zeintzuk diren, ez, pixkate ikustea pentsamendu feministan sakontzeko euskaraz eta euskal kulturan ze muga ditugun ere hortaz pentsatu nahi dut. Bigarrenik, bigarren gogoeta ildoan jorratuko du batez ere kultur esparru jakin batzuetan nola genero logikak edo genero logikak nola nola garatu diren. Orduan adibide batzuekin saiatuko naiz agertzen zeintzuk diren, esaterako dantzan egon daitezkeen genero logikak, eta nolabait genero logika horiek identifikatuz horiek eraldatzeko zeharik eta mota egin daitezkeen pentsatzeko adibide batzuk jarriko ditut. Eta azkenik, azkeneko gogo eta hildo hortan, xeago helduko diot nire esparruari, literaturaren esparruari, hori baita nik gehien landu dudana edo gehien ezagutzen dudana, eta gainera euskal literaturaren esparruan bada esparru bat beste esparruen aldean kritika feminista lehenago garatu zen, edo feminismoaren inguruko gogoetak lehenago garatu ziren beste esparru batzuen aldean, euskal kulturaren barruan, eta beraz ematen digu aukera batetik, azkeneko urte hauetan euskal literaturaren barruan egon diren feminismotik aurkeztu diren galdera eta eztabaidatzen baiten inguruan aritzeko, baina ematen digu ere aukera literatura kritika feministak azkeneko hamarkadan egin duen ibilbidaz pentsatzeko, eta batez ere etorkizunera begira egiteko dugunaz pentsatzeko.